Bueno, kaixo, arratsaldeon, guztiak erita ongi etorriak. Baten batek errantzuen igandea deskanso eguna omentzela, baina ez behintzat Durangon, ez behintzat azoka honetan, eta gaur ere izango dugu Gogoeta plaza, Durangoko azoka honetan, eta hitz potolo baten inguruan arituko gara gaur, ondarearen inguruan, izenburua zehazki da ondarea kontu ez ezagun hori. Hauniztan gertatzen baita hori ondarearekin, ez? Deneri ere anartzek errantzian ikan, ondareari buruz hitz egin behar genula erranon. Eta zer da ondarea? Eta non bukatzen da ondarea? Eta noiz hasi? Eta nola kudeatu? Eta nola transmititu? Egilarran hitz honen inguruan galdera pila bat suertatzen dire, eta saiatuko gara gaur behintzat galdera asko egiten eta galdera haunitze erantzuten. Eta horretarako hemen baditugu lau gonbidatu. Laurak ere ibiltzen dira ondarearen ingurean lanean, batzuk afizioz, bertze batzuk ofizioz. Hasiko gara aurkezpenekin, bera da Oier Gorosabel, ADES, espeologia taldeko kidea da, afizioz aritzen da talde horretan. Eta bueno, azken aldian desente atera dira edabideetan, aurkikuntza batzuk egin dituztelako bertzeak bertze lekeition. Eta, bueno, kontatuko digu gero nola egiten dute lan. Hemen ere ezkerran daukazue Teresa Lekunberri, bera da Ipar Euskal Herriko Euskal Kultura Erakundeko kidea, eta preziski gaur arituko da mintzoak proiektuaren inguruan, errango dugu beraz instituzio bat dela, eta ondasun ez materialak kudeatzen dituztela bertan. Eta hemen ere eskuinean, Labrit Multimediatik Gaizka Aranguren, errango dugu zuek biak, bueno, nahiko alor antzekoan aritzen zaretela, bilak ere ondasun ez materialean aritzen direla lanean, eta bera da Amagoia Mujika, Euskal Museoko kidea da, ez baduzuen musea ezagutzen, datozen egunetan beste egun ugari izango ditugu, beraz aprobetxatu eta bisitatu. Erran dugun bezala, laurek ere aritzen dira ondarearen mundu horretan lanean, baina onena izango da zuek zuen aurkezpena egitea eta pixkat kontatzen zuen esperientzia, norentzat eta zertarako egiten duzuen lan eta nola tratatzen duzuen ondarea. Ongi ditzen mazaizu, Oier? Zuzeu izango zera lehenengoa. Bueno, arratzaldeon, ADES espeleologia elkartian kobasuluak esploratzen ibiltzen gara, eta beraz, esango genduke bihar bada bat, ez dakit zer gertatzen dan. Gure aldetik, igual zuekin desberdintasun handi badao azteko. Ze, igual zuek ibiltzen zari ondarian atzetik, eta gure kasuan esango genduke ondariak gu harrapatzen gaitzuela konturatu barik. Izan be, gure motivazio nauzina kobasuluak esploratzean jakin mina da, ez ezagun terreno ez ezagun horretan sartzia eta deskubritzia zer dan eta bar, baina aurkitzu etxen dauz gauzak, esate baterako joan dane maiatzian Armintzeko kobasulo sonatu horren konturak, gu pasau ginean zulotxo batetik eta antzeu danak. Orduan, guk eukitzen duen arazo bat izaten da, hori ondare hori zelan kudeatu edo zelan portatu horren aurrian, azteko kalterik ez eitzeko jakina, aztarnategi bat ez zapaltzeko, eta bestetik, segun eta zer topatzen duen, izan diputazioa, izan Eusko Jaurlaritza edo dana dalako jaurlaritzak abizua emon, gu pixkat espeleologuak Euskal Herri osuan ibiltzen gara gure artean koordinauta, eta hori izaten da gure hurbilketia ondarera. Gu topatzen gaitzu berak, eta gero gu saiatzen gara zaintzen. Ez dakit horren gainean zeo zerren esan nahi duzuen zuek. Zuek ere nahi baduze, hartzen alduzue parte. Baina, adibidez zuek denak afizioz aritzen zarete, ez da, talde guztia? Bai, espeleologo profesionaleik ez da. Holan, inoiz egon izan da, zeo zer kobratzen daben espeleologorik, handik eta hemendik, diputazio bat dala edo erakunde bat dala, baina normalian espeleologo guztiak gara
gure taldean esate baterako panoramika bat eitxiarren, badaoz igeltzeruak, badaoz delineanteak, badaoz abokatuak, badaoz ladrillo fabrikatzaileko peoiak, badira medikuak, ni neu fisioterapeutia naiz, eta pintura horrek ondo adirazten dau pixkat kolektibo espeleologikoan radiografia bat, gure taldeko hori errepikatzen da Euskal Herriko talde guztietan, praktikamente. Eta bai, aitzatuko neuke, geixen gure taldean espeleologo kompetentienak, hau da, esploratzeko kapazidade geixena dakenak, eta era berian geologia mailan jakiturizia dakenak, edo arkeologia mailan gauzak zaintzen eta ikertzen dakixenak, ez dira doktore eta lizenziatuak, dira konkretuki peoia eta igeltzerua. Orduan, ondo, gu ibiltzen gara, maila diferentietako jentia ibiltzen gara, baina esperientzia horrek garrado bat da, esperientzia hori garrado bat da gure kasuan, eta ez daka zer ikusi zuzenik maila akademikuakin. Guk esploratu ahala ikasi etzen dugu. Gero galdetuko dizkizugu sekretu gehiago, lurrazpiko sekretu gehiago. Teresa, zuen kasuan, behar bada komenigarria izango litzateke pixkat ere azaltzia eta gero mintzola proiektua. Beraz, gauan deneri. Maitek erranduan bezala, beraz, eskual kultur erakundeko kidea naiz, eskual eta langilea, beraz, ni hortaz biziniz. Eskual kultur erakundea sortu zen 1980 eta lan egiten dugu bai kulturaren arloan, bai ondarearen arloan. Bagira bederatzi langile, elkarte bat gira, baina dirustatuak gira instituzioen ganik. Nik eskual kultur erakundean gehiago kargutan dut ondarea. Nire formakuntza antropologia baita, eta bereziki azken 10 urte hauetan gehiago ahozko ondarean berezitua naiz. Beraz, abiatu dugu duela 10 urte eleketa izeneko ahozko bilketa programa bat, ongi entzuten uzue, ala oiarzuna bada. Eta beraz, programa horrekin nahi bauzie adinetako jenden lekukotasuna biltzen dugu, baina ez bakarrik biltzen, artxibatzen ere eta gero ezagutarazten. Beraz, orain erranezake 10 urte lan hortan gabiltzala, 200 pertsona gutxi gora bera filmatuak ditugu, iparraldeko 3 provintzietan zehar, gai desberdinak miatuz, hastapenean lurraldeka ari ginen lanean, eta orain gehiago gaika ari gira lekukotasunen biltzen. Beraz, ikertu dugu dantzaren gaia, zapatagintza, espartingintza, itsasmundua, eta bar. Gure lekukotasunak bildu eta beti gabiltza bi terrenoan, bat galdera egiten, bestea filmatzen. Egiten dugu artxibatze lan bat aski importanta, lekukotasun bakotxa, numerizatzen dugu, sekuentziatan emaiten, sekuentzia bakotxaren bilduma egiten, eta hori logizial berezi batekin tratatzen, eta gero artxibategi batean emaiten dugu. Hori da gure lanaren 2. fasea, eta 3. fasea da lan horren ezagutaraztea. Beraz, hor, 3 erakusketa interaktibo ekoiztu ditugu, azken erranezake 10 urte hauetan, eta erakusketa horien bidez gure lekukotasunen zatiak agertarazten ditugu eta entzunarazten ere. Baina hori oso gutxi da guk biltzen dugun antxorari begira, beraz
orain erabaki dugu eta hortaz ari zangira goizuntan kabian mintzatzen, muntatu dugu plataforma numeriko bat gure elgarrizketa guziak hortan entzungai izan diten. Beraz, gure ondoko urtetako xedeetarik bat ere hori izanen da ondare horren gehiago ezagutaraztea. Hortan bego, mementoan. Gaizka, zuen kasuan, Labrit Multimedia. Zertan aritzen zarete eta nola zure esperientzia? Duela 7 urte sortutako enpresa pribatua da, Iruñean daukagu egoitza. 13 lagun gaude une honetan lanean, 12 Iruñean eta badaukagu delegazio bat Madrilen, eta 3 alor nagusitan jarduten dugu. Batetik, ondare materegaberen arloan konsultina egiten administrazioen dako. Ez dugu ahantzi behar, ondare materegaberen arloaren sustapen nabarmenena 2003tik aitzina etorri dela, hain zuzen ere UNESCOk Pariseko konbentzioan ondare materegabearen babeserako konbentzioa onartu, eta gero, guri Euskaldunoi dagokigunez, Estatu Espainiarrak eta Frantziarrak 2006an sinatu zuten hori, eta ondorioz hortik aitzina, transposizio legal guztien ondorioz, ondare materiagabea teorian behintzat, instituzio guztiek babestu behar dutelako ondare materiala bezain bertze. Bertze gauza bada, egiten ote duten dagoeneko ala ez, baina hola da. Guk enpresa sortu genunean, ni banentorren Eusko Kultur Fundaziotik, fundazio pribatu bat Iruñeko ere bai, eta ondare materiagaberen arloan hain zuzen ere abiatu zena pixka lehentxeago, eta hortxe izan genuen gainera harremana Euskal Kultura Erakundearekin. Pentsatuz, lehenik eta behin Nafarroa garaia eta behereko bilketa egitearena, eta gero hori edatuz joan da, zorionez nik uste. Eta gu gure jardunean egiten dugu konsultina, errandudan bezala, administrazioen dako normalean funtzionario aski ez delakoz gai honetan bereziki aditua dena, eta ondorioz, subkontratatzen dute gure jakintza arlo horretan jarduteko. Bigarrenik, bilketan, azterketan, eta babesean, oaintxe Teresak aipatu duen hildotik, ahozko memoriaren bilketa, baina baita lekuan lekuko ondare materiagabearen agerpen kolektiboen inventarioa egiten. Hori baita UNESCOk eskatzen duena, bere konbentzioaren bitartez inventarioak egitea, eta horretan badiar dugu, bai Nafarroako Foru Komunitatearekin, eta baita ere Labairu Fundazioarekin eta ikastolen elkarterekin Euskal Autonomia Erkidegoan ere bai. Horrezaz gain, badago bertze arlo bat, eta da transmisio eta aplikazioarena. Ondare materiagabeak balio du hein handi batean edozein giza komunitatearen imaginario kolektiboa sendotzeko, indartzeko eta sustatzeko. Azken finean, edozein giza kolektibitatearen identitatea zari gara. Eta, niri bereziki horrexegatik gustatzen zait arlo hau, ezta? Obsesionatuta ibili naiz aspaldian hain zuzen ere imaginario kolektiboekin edo iruditegi kolektiboekin, eta iruditzen zait arlo honetan jarduteak aukera haunitz ematen dizkigula, hain zuzen ere horretan eragiteko. Eta, transmisioa diogunean, gure jardunean urtero 5-6 dokumental egiten ditugu lekuan lekukoak, hain zuzen ere lekuan lekuko identitatea sustatzeko eta indartzeko eta sendotzeko. Unitate didaktikoak ere eskolarendako abiarazten ditugu, online ere ezartzen ditugu, herriek hala eskatuta, bildutako guzti hori, Zangozak bere webgunea du, Etxarrian Atzek bere webgunea du, eta horrela, nahi duenak, bertze batzuek nahiago izaten dute, enziklopediak egin, ikusentzunezko enziklopediak. Eta azkenik, eta bereziki esanguratsua gure ustez da, aplikazioa. Ondare materiagaben kudeaketan badago aplikazio bat, batez ere turismo arloan, turismo kultural eta identitarioaren arloan, baina baita ere ekonomia produktiboan. Kontuz ibilitan oski, baina uste dugu lurraldearen antolaketaren esparruan. Eta baita ere lekuan lekuko garapenaren esparruan baduela zer erran handia. Horren adibide gisa, aipatuko dut, iaz errate baterako, egin genuen erronkarik gaztaren halako komunikazio kanpaina bat, hain zuzen ere, ondare materiagabean oinarrituta zergatik. Jatorrizko izendapena duten produktuek, hain zuzen ere, zer dute indar gisa? Beraien paisaia natural eta kulturalaren ondorio direla, ez? Hortan dute indarra.
Eta hain zuzen ere, gure esparrutik horretan lagunduz, uste dugu balio erantsia ematen zaiola. Orduan, guzti horretan ari gara, eta metodologia sistematiko baten bitartez bilketa egiten dugunez, urtero 300 ahozko istorio biltzen ditugu, bizitza. Momentu honetan 2000 bat bilduta ditugu Nafarroa garaiari dagokionez, eta inguruko esparru batzuetan ere bai, Eusko Kultur Fundazioak bere garaian egindakoak aintzat hartuta. Amagoia, Euskal Museoan nola aritzen zarete? Ni Amaia naiz. Amaia, barkatu. Berdin da. Eta nik Bilboko Euskal Museoan lan egiten dut, etnografia arloan, eta nire lagun guzti hori entzun ondoren nik egiten den lan instituzio zaharrenetakoan. Eta horregatik bai guk bizigea pixka bat historian zehar zer egindan patrimonioakin. Gure museoa, Euskal Herrian dauden museo generalistak esaten ziren izen horrekin ezautzen ziren museoak da, eta jasotzen du orokorrean Euskal Herriko historia. Hor itzein dugu patrimonio materiala eta gero legea aprobatu zanetik baita ere jasotzen ditugu patrimonio materiala. Guk dauzkaguna da gauzak bai jasotzeko eta nik 30 urte nabile lan horretan eta orduan jaso ditugu gauza asko, baina museoa 1919an jaio zen eta ordutik pentsatuko duzuen bezala gizaldi gauzak asko aldatu dira eta zer jaso dan baita ere asko aldatu da. Gaur egun nik uste dut nire laguna egiten duten lana dela gaurko lana, baina gu daukaguna da aberastasun hori jaso duguna bai ikertzeko, bai nola esango nuke zutabe bezala gelditzen dana, eta hori bai ikertu, bai jaso, bai mantendu, bai erakutsi, eta bai gure lagunen lanakin osotuz, nik pentsatzen dut, badala beste hanka bat patrimonioa munduan. Eskerrik asko. Eta hemen galdera potoloena ere izan daiteke zer den ondarea, eta nork erabakitzen duen zer den ondare edo noiz bihurtzen den ondare. Ez dakit Gaizka eta Teresa zuek ibiltzen zareten elkarrizketak egiten eta horren bidez jasotzen ari zarete momentu honetan ondarea, baina nola erabakitzen duzue nora joan, zertaz aritu, norre elkarrizketatu, nola erabakitzen duzue hori ondarea den, ez den ondarea? Gure kasuan behintzat proiektuaren arabera. Proiektu bat abiatzen denean, gu enpresa pribatu bat gara, eta beraz bezero bat daukagu. Une batean izan daiteke udaletxe bat, izan daiteke autonomia erkidego bat, izan daiteke enpresa bat, edo izan daiteke futbol talde bat. Gu momentu honetan biltzen ari gara, esate baterako, Osasuna futbol taldearen eta Real Sociedad futbol kluben ondare materia gabea. Hain zuzen ere, giza kolektibo bat osatzen dutelako, eta imaginario propioa daukatelako, eta imaginario hori bilduz, esate baterako futbol taldeen kasuan, eta hori aipatzen dut bereziki bitxia delakoz, baina azken finean imaginario kolektibo bat da partekatzen diren erreferenteen multzoa, ezta? Eta horiek identifikatu eta erabilializatea giza kolektibo horren imaginarioaren indartze bidean, abantaila bat da, behintzat horrela horretzen baldin badute. Beraz, gure proiektuak ezaugarritzen dira bezeroaren arabera. Beraz, udaletxe bat baldin bada, bertakoekin hitz egin ondoren, ezaugarritze prozesu nahiko luze baten ondoren, bertakoek erabakitzen dute ze pertsonek ordezkatu behar duten aldez aurretik marraztu duten kuadro hori, eta bertakoek erabakitzen dute ze pertsonak elkarrizketatu behar dugun, haiek direlako egokienak bakoitza bere esparruan, hain zuzen ere, herriaren izaera ordezkatzeko. Hori herriei dagokien ezerrate baterako. Teresa zuen kasuan? Zure galderari erantzun bat ekartzeko, uste dut ondarea ondare dela guk ekartzen diogun begiradaren gatik. Eta pentsatzen dut gu hasten girela ondarea biltzen, pentsatzen dugulakotz, memento hortan,
gauza edo ohidura horrek edo praktika horrek galdua duela bere erabilgarritasun ekonomikoa, beraz behar dugula hori bildu, bere beste aplikazione bat ukan dezan, lekuko izan dadin, baina nik uste horrek duen egiten muga kultura eta ondarearen artean. Memento batez ikusten dugu gauza bat ateraia dela erabilgarritasun mundu hortatik, eta ez badugu nahi arrunt hildadin behar dugu bildu. Eta emaiten diogu beste erabilgarritasun bat, erabilgarritasun simboliko bat erran nezake, eta nik muga hor ikusten dut. Eta horrela gira gu eman dezagun hasi itxas munduko oroitzapenen biltzen, marinelek erran baita ukute, hor, gauza batzu ez ditugu gehiago egiten, galtzen ari dira, zaurte horien biltzea, uste dut, untsa ilustratzen duela kultura eta ondarearen arteko muga hori. Gauzatxo bat gehitu nahi nun, erabat ados, baina jaki, erran beharko nuke, Estatu Espainiarrean behintzat legeak erraten duenaren arabera, kultura eta ondare zerbait ondare bihurtzeko patrimonializazio prozesu bat pasatu behar duela. Eta Estatu Espainiarreko legeak dio hori instituzio batek, administrazioak egin behar duela. Eta gainera eskuduntza horiek norenak diren adierazten du, eta beraz legearen arabera patrimonializazio prozesuak egiten du ondare kultura dena. Ni ez nago ados horrekin, uste dut edozein giza kolektibok patrimonializa dezakeela bere kultura propioa eta bere imaginarioa, horretarako egokia den prozesu eta metodologia bat erabilita. Zuen kasuan, Euskal Museoan, nola erabakitzen duzu? Zer den ondare, zerrez? Gure kasuan, pixka bat legeak esaten du museoan sartzen diren gauzak, patrimonio da. Baina hori aparte, daukagun patrimonioa eta berreskuratzen duguna ikertu egiten da. Eta horren arabera patrimonio berri batzuk heltzen dira. Eta patrimonioa da, azterketa hori gero erakusgai jartzen dugu. Orduan, askotan erakusketak dira gure ziria, gauza bat aztertzeko gehiago edo lantzeko edo bilduma osatzeko hori izaten dira. Baita ere, gaur egun esate baterako jantzia oso kalean dago eta horrek ekartzen eskaera asko eskatzen gaitu eta horrek dauzkagun jantzitik hasita gaurkoratzea hori bebai netzako patrimonioa da, esatikan. Ez da berreskuratzea bakarrik modan jartzeko, baizik eta aztertuz zer dan, eta zer dan egia, zer dan patrimonio hori. Askotan netzako bildurren moten dauz, berreskuratze hori egoten dela mami gabe, eta mami hori jakiteko aztertu egin behar da. Orduan, lan hori ez dela ikusten museotan, museoak askotan pentsatzen daudela erakusketa bakarrik, dago lan bat atzekaldian, da lan hori naiz eta izkutuan egon, hor dago. Eta hori geldituko da beste batzuentzako nahi duenak ikusteko, nahi duenak galdetu edo nahi duenak aztertzeko. Aprobetxatuko dut galdetzeko nolakoa den sukalde lan hori, ez? Euskal Museoak zenbat lagun ditu ikerketak egiten edo zenbat bide dituzte orain irekiak ikerketa alorrean? Ikerketak egiteko kanpotiko barrura? Euskal Museoan bertako taldere ematek egiten ditu ikerketak edo nork egiten ditu? Teknikoak. Bildumak eroaten duen gaia egiten du ikerketa. Guk dauzkagu 25.000 registro esate baterako, eta horietako bakoitzek dauko fitxa bat, eta fitxa hori osatu egin behar da. Lehen esan duen bezala, inberdia artxiboak, baina artxibo hori egiteko da data. Beak gaur egun egiten dute kalian, bilatzen dute informazio hori eta gero gordetzen dute. Guk hasten gea material objektotik eta hortik iten deu fitxa, baina gero dago alkarrizketa, bai ibiltzen dianak bezala espeleologoak edo arkeologoak, historiadoreak,
edo kaletar jendea. Pentsatu behar dugu gauza askotan gure museoan gehien bat, dira eguneroko gauzak, eta eguneroko gauza horiek zein da informatzailea, erabiliduna. Orduan, hori azkenean da elkarrizketa bat, eta elkarrizketa hori jasotzeko baita ere bilatu berzea jende horrekin. Orduan, hori hor dago beti. Baina guk iten dugu aldrebez, beha joaten dira kalera bilatzera lana, o informazioa edo patrimonio hori, eta guk aldrebez, gure patrimoniotik kalera ateratzen gara. Zuen koason, oier, erranduzu zuek ez duzuela ondarea topatzen, aldrebez dela. Twitterren txio bat bota zenuen aurreko batean, niri behintzat grazia haunitz egin ziana, eta zen Lekeitioko esperologo bat, erraten zuela nola, Kobazuluan topatzerakoan, 10.000 edo milaka urte zituen margo horiek, alaitu beharrean errantzula, ze marroia, ez? Ze heldu zen orain. Bai, Xabier Gezuragak esan zeban hori, gure grupoko lekitxarrak, eta bai, lehen esan dentzuan sentimentu hori da, zuk deskubrimentu handi bat eitzen dozunean, batez be arkeologia mailan eta bar, ikustiakin batera ardura handi bat dakazu. Orduan pentsauleik kaleko batek esan duen dau, topau dozue pinturi hoi zelako alaitasuna eta zera, bai, gero bai. Baina momentuan ez da, gure lehengo pentsamentua da pinturen azpixan zer daun, ez du zapaldu behar lurra, tal, zona hau akordona egin behar da. Gure taldian bada jentia, azkenengo topau duzen pinturen gai horretara lotuta, bada gure taldian jentia pinturen galeriala ez da sartu. Ez da sartu, gure taldekua da. Eta orduan joaten gara nian esploratzera, ibiltzen gara beheko galerian, eta ez gara igotzen pinturak ikustera. Gozen pinturak ikustera. Ez, holan ezin da ibili. Orduan, horretxik, ez da bihar bada Altamirara edo Kainberrira joatia moduan pinturak ikustera da. Bueno, esango genduke gu afizionaua garala, baina afizionauari ipintzen jako askotan konnotazio despektibo bat ez da. Gu nahikoa profesionala garala esango genduke arlo horretan. Holan ezin dalako ibili. Eta hala da. Eta lehen galdetu dozun horren kontura, zelan oin erantzuten egon zarien hori, zein zan galderia lehenko ba? Hori da, bai, guk askotan topatzen gara, erabaki biharrian zer da ondaria eta zer ez. Adibidez, leize baten topatzen dugunean kotxe bat, automobil bat, logikoki ez da, hori ez dugu konsideratzen ondare bat. Baina horrek leize barruetara botatzen dira zen zaborrak eta momentu batetik aurrera, bihar bada, bai, konsiderau behinke ondaria. Azken finean, guk barruan topatzen duzen gauzak ondakinak dira. Oindala 14.000 urte botatakuak, baina ondakinak. Eta orduan topatzen dugu gero, pistola 2 etakuak antxe. Oindala 30 urtekuak. Hori ondaria da, edo ez da? Bueno, ez dakit. Edo topatzen duz 15 fusil, partida karlista batek gordetakuak. Hori zer da? Museora bideratu genduzen. Galdetu Elizarrako Karlismoaren museoko, interesatzen zaizkien ikusiko zu. Bai. Gu argi dakau, duda bat badakau, bai dala ondaria, ez da? Baina hori nabilipintzen horrek kasuak, batzutan bai dalako kuestionagarritza. Edo adibidez, pintadak. Oindala 14.000 urteko armintzeko pintadak, ondaria dira, duda barik, baina pintadak dira. Eta oindala 10 urte Titan Luzekin egindako kaixo, punk, hemen egon nintzen, hori ez da ondaria. Baina oindala 130 urte Atxurrakoko Bazuluan, oindala pasadan urtean topau genduan beste jazimiento bat aipatziarren, topau genduan, Kobazulua dinamitiakin zabaldu eta sartu ziren lehengo personen pintada batzuk. Hori bada edo ez da ondaria. Eta adibidez, zuekin dago Diego Garate, ez da? Zuen museuan da ibiltzen da. Bueno, Diego Garate zuen zerekua kolaboratzen da gurekin arte rupestrian ikerketan eta bar. Eta
Atxurran kasuan, eurak dabiz arte rupestria estudixatzen, baina pintada modernuak, hau da, oindala 130 urtetik onakuak, aztertzeko erabakixa hartu dabe, Iñaki Libanok hartu dau, eta estudio bat ingo dau horri buruz. Hori mugan egon goritzake, ondaria da edo ez da, badiruri baietz, ez da? Baina askotan topatzen gara gu duda horrekin. Eta prozedura adibidez zein da? Aurrekoan lekeition, kobazulo batean, sartu zineten, aurkitu zenuten zen ituzten pintada horiek, eta? Bai, bueno, gu kobazuluak sistematikoki aztertzen dauz, protokolo bat dakau. Eta orduan, kobazulo baten sartzen gara momentuan, sartzen gara topografia instrumentuekin mapa bat eitzen. Esploratu ahala mapa bat eitzen gabiz. Ze kobazulo batzuk oso luziak eta oso labirintikoak dira, bestela ezingo ginak urten. Gero, argazki lanetan jasotzen da. Hortan, Xabier Gezuraga lehen aitzatu dozuna, ardura hundixa daka. Beste kaldetik, lagin biologikuak jasotzen joaten gara. Zeko bazulo barruetan bizi dira zen izaki txikitsak, normalian insektuak eta bar, jaso inbia dira, erregistratzeko hor bizi dira zela. Eta batzutan, espezie barrixak topatzen dauz. Gertatu jaku, ja. Gizaburuagan espezie barri bat dakau, eta ondiokan ez daka izenik. Eta eraberian, geologikoki ikusi inbiar da, galeria horretzen egituria, barruan dauzen sedimentuen ezaugarritxak, eta hori guzti hori esplorau ahala hortan goi. Eta jakina, azkenengo 3 urtean asko ikasi dugu pintura rupestre kontuan, eta orduan, lehen esan duten talde guztiekin batera, beste batzuk doiaz, paretak miatzen, paretak aztertzen ikusteko tal. Eta protokoluan horren barruan, topatzen duen momentuan arte rupestria, esplorazioa amaitxutzen da. Kalera goiaz. Badao, egongo da galeria erakarragarri eta misteriotzu bat horren aurrian, baina ez gara sartzen. Armintzen, bertan, oindala hilabete aurkeztu den horretan, badira galeria batzuk ez gara sartu. Eta susmo gogorrak dakauz, bertan pintura gehiago dauzela, baina ez gara sartuko. Harik eta pixkat esplorazioa antolatu eta arkeologuekin batera eta ara entrada bat emon arte. Ordea, ez gara mobitzen impultsuekin. Venga, gaur gogu adakat eta banoi, ez. Pixkat hori baino zerebralaua da esplorazio kontua gure kasuan. Bueno, mai ingurua hasi eta gutxira atera da beste hitz potolo bat, dela legea. Gaur egun, ondarea kudeatzeko ze lege daude indarrean, bai estatu mailan, espainol mailan, bai frantses mailan, eta baita herrialdeka, hemen kasu ezberdinak zaudetelako, ze lege daude eta ze hutsune ditu? Estatu frantsesekoa gutxiago ezautzen dut, estatu espainiarrekoa baino, ondarearen kudeaketarako eskuduntzak autonomia erkidegoek dituzte, baina egia da, azkeneko 2 urtetan saiakera nabarmen bat dagola gobernu zentralaren aldetik eskuduntza horiek berreskuratzeko. Horren adibide dira, duela gutxi, hain zuzen ere, Madrilgo gobernuak erabaki zuela izendatzea ondare materiagabe gisa, tauromakia, transhumantzia, eta 3. orain ez nahi zuritzen zer, baina batez ere 3 egin zituzten, batez ere lehenengoa egin ahal izateko. Hau da, tauromakiaren babesa. Ikusten dute mundu mailan oroar eta Europan bereziki, gai horrek min eginen diola, hain zuzen ere, estatu espainiarren eta espainiar imaginarioan horren garrantzitsua den erreferente horri, eta modu horretan berreskuratu nahi izan dute, berez ez dagokien eskuduntza bat. Hor egon dira mugimendu batzuk eta, baina, egin dute, ez? Eta legea, printzipioz legea gaintzen duena da, Euskal Autonomia Erkidegoa batetik guri dagokigunez, eta Nafarroako Foru Komunitateak bertzetik, bakoitzak bere eskuduntzak dituela, hain zuzen ere dagokien ondareak bildu, babestu, transmititzeko, nahi izan ez gero, ezer gutxi eginda, ezer gutxi eginda. Oraintxe Nafarroako Foru Komunitatean, plan zuzendaria egin berri da,
eta inventarioaren lehenengo faseari ekin zaio. Euskal Autonomia Erkidegoan inventarioaren aurre fasea ere eginda, baina bertzerik ez. Eta Ipar Euskal Herrian eta Estatu Frantsesean. Ara, egan nezake gu estatu frantsesaren menpe girela, eta estatu frantsesak dituen gaitasunak legediaren aldetik, duen poderea gehiago bizpahiru arloetan oinarritzen dela, bat da lurrazpiak eta arkeologia, hori bere eremua da, bestea dira monumentu historikoak, beraz monumentu historiko guziak, baita ere baliozko gauza guziak, eliz barneetan, hilerrietan izaiten aldiren, harri borobilak eta horiek guziak kudeatzen dituzte, eta azkenik museoen alorra ere estadoaren kompetentzietan da. Beraz, aski indartsu dela eremurietan erran nezake, eta biztan dena eskualerian ere, eta ipar eskualerian diren ondare elkarteak okupatzen dira, tartekaritza egiten dute, batzutan, jakin behar da adibidez monumento bat babestu nahi duzularik, edo babesten delarik, galdera egin behar du monumento horren jabeak, izan dadin herriko etxe bat, edo monumento hortan bizi denak, beraz, usu diren elkarteak egiten dute tartekaritza administrazioa eta lekukoen artean. Elkarteen rola gehiago sailortan da, eta bestela nire iritziz poderetsua da estatua. Ez dakite... Nik esango nuke legeez aparte, o legearen barruan, dago gauza bada legea, eta gero dira inventarioak, gero da dirua, eta gero da gure kasuan, gure herriaren sarea, ez? Nik uste dut urte asko da aprobatu dirala bai Euskal Herrian eta bai Estatu mailan legeak, patrimonio babestutuenak, baina orain hasi dira ikusten pixka bat inventario horiek. Momentu honetan Eusko Jaurlaritzak egiten ari da artxiboarena, argazkiana, museon patrimoniokoa, eta hori dana egongo da interneten. Orduan bai eukiko dugula aukera sartzeko Frantziak hori aspaldi dauka, baina guk ez, eta nik uste dut hori bai izango dara laguntza bat patrimonio hori ez gure biltegietan edo gure museotan erakusgai dagona ikusteko modua, baizik eta interneten bidez beragana heltzea. Hortarako bai behar da, beti esaten duguna, artxibotasun hori, katalogazio hori aldan oberena. Eta hortarako behar da, bai hemen itzeiten nahi dian lan guzti horiek eta bai ikerketa museon edo artxibo edo fototeka barruetan. Bai, bueno, gure arluan indarrian daozen legiak, batez bedira lege geologikoak eta fizikoak. Eta horren gainean daozen gizakisen legiak, legi buruz ez dakigu ezer. Orduan, topatzen dauzenean gauzak edo gure jarduna baldintzatzen dabe, jakina, gizakisen horrek legiak, baina hori problema bat izaten da guretako eta kanpoko asesoramentua bihar izaten dauz. Gure barruan, eta hau oso biztan ikusten da larra da Zuberoa, Erronkari eta Baretu artean daun eremuan, estaduen gainetik eta beraz legien gainetik azpitziko beto esan da ibiltzen gara, konflikto bat dago. Eta horrek legiak nekez arautu leike lurrazpiko eremua. Hor, badago, ni adibide gisa herriko dute, suerte izanun duela zenbait urte, Nafarroa garaiko plan geologikoa egintzun del Valle del Ertxundi, egin zuzen Lekeitioko familiko seme horri elkarrizketa oso luzea egin nion, berak aztertu da zuen larrako azpikaldea, bere aita izan zen rifeko meategiak eta potasas ere aurkitu zuen Nafarroa garaian, eta honek aipatzen zuen, hor sartzen den ur guztia banatu egiten da Siberu aldera, iparraldera eta hegoaldera,
eta oso adierazgarria da, izan ere, Mediterraneo aldea doan gure isurian, joaten da ur horren 20% baino gutxiago. Hau da, Pirineo alde horretan erortzen den uraren 80% alde kontinentalera doa eta beraz Kantaurira. Eta 20% bakarrik Mediterraneo alde horregatik udako ur emaria Mediterraneo isuriko errekena oso txikia da eta ordea Atlantiko aldekoa, Siberukoak eta Baxenafarrokoak eta guzti horiek asko zera handiagoak dira. Horrek aipatzen zuen, petardo bat jarrita ez dakize bi tokita nor larra azpiko ze horretan aldatu zezakeela ez dakizema portzentaje isuriarena. Legeak ez dakiz erraten du, baina arkura erraten zuen, Bai, bintzat, larra hori oso metaforikoa da, oso. Gruyer bat da, azken finean. Bai, zuk belauan txixaitzen dozu, eta zure urak Siberu bat ikurtetzen dabe. Bai, hola da, lege geologikoak dira, eta ez dakez zer ikusirik gizakixen legiagin. Honekin lotuta nik esango nuke baitere, badaude kongresu batzuk eta zer jaso behar deun, zer dan patrimonio eta lehen oso argi zeon, epe bat betetzen zunean gauzak, ja patrimonioa zen, baina gaur egun ja ez da olakorik. Orduan, ni bai uste dut, behintzet gure herrian inberdegula pixka bat zehaztu ze jaso behar deun, ez bakarrik galtzen nahi gerana, galtzen nahi gea, gure arbasoak hiltzen nahi dialako, eta orduan hori daukagu presa hori jasotzeko gerran zegartatu dan, edo nola zian ohitura zarrak, edo herriko lanbiziak, edo dana dala. Baina baitere jaso behar deu gure gizaldikoa. Eta gure gizaldikoa gure aurrian galtzen ari gara. Bate konturatu gabe zer dan eta zer ez dan. Helen planteatu dana, zer grafiti bai dan patrimonio, bai, baina eske dira arte rupestre, hori patrimonio da. Baina bestea, hori beak zuzen lan egiten dutelako eta konserbatzen ari da. Baina beste bat etortzen da, edo guk botatzen dugu etxia, edo gure gauzak etxian dauzenak botatzen ditugu, eta hori dana patrimonioa izan dezake edo ez, hori ez nahi sartuko, baina posible dala izatea, bai. Eta hori gure errua izango da, ez balin badugu babesten. Hau grabatuta dago, ez? Erabili dezakegu publizitate gisa gero webgunean eta... Bueno, beraz, galdera hori gerorako ere prestatu genuen, baina luzatuko dizu gaur egunarekin zer egin noiz izango da patrimonio, eta ez gaur bizi garela 100% abiadura bizian, ekoizten direla nola artxibatu behar daudena? Nik bitxikeri bat kontatuko dizuet. Izan ere, etorri nahi zitzal dira, eta justu paseo txiki bat egin dut azokan barna, eta gertatu zait gauza bat, bronka bat izan dut. Eta kontatu nahi dizuet, izan ere, uste dut harremanetan dagoela hemen hitz egiten ari garenarekin. Sartu naiz, hango aldetik, okerazpaldin banago, eta lehenengo gauza, ia zera ikusi nuen eta argazki batzuk egin ditun, eta horten berri ikusi dut, ez? Euskadi, Basque Country. Eta hasi naiz argazkik egiten, publizitateari, hor agertzen zen Gipuzkoa Bizkaia eta Arabako mapa, Basque Country, Euskadi, Basque Country, Euskadi, Basque Country, alde guztietatik. Gipuzkoa Bizkaia eta Arabako, Euskal kostaldea jartzen zuen, Gipuzkoa eta Bizkaia. Hau da, Euskadi kontzeptuaren patrimonializazioa Euskal Autonomia Erkidegoaren aldetik aspaldiko kontua da, eta hori galdutzat eman dezakeguia. Aspaldi hainbat estilo liburuk galdutzat ematen dute Euskadi hitzaren benetako erranaia. Aspaldi. Baina orain Basque Countryrekin gertatzen ari da. Euskal Autonomia Erkidegoa patrimonializatzen ari da Euskaldun guztioi dagokigun kontzeptu bat ingelesez. Ingeles hizkuntzak betidanik erabili du Basque Country kontzeptua Euskal Herria izendatzeko bere osotasunean. Orduan, gainontzeko euskaldunok patrimonializazio prozesu horren aitzinean zer sentitu behar dugu? Bani, sentitzen naiz lapurtuta. Instituzio batek, Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak lapurtu egiten dit ingelesez nire herria izendatzeko kontzeptua. Eta Euskadi hitzarekin gertatu zen bezala, gerta daiteke honekin ere. Eta etorkizunean, nola deituko zaio Euskal Herriari ingelesez, patrimonializazio prozesu horrek arrakasta baldin badu, eta horretan izugarrizko aurrekontua jartzen ari dira.
Sardezagun orain Basque Country Googleen, eta ikusi dezagun irudietan zen mapak agertzen zaizkigun. Eta aldea nahiko handia da duela 5 urterekin. Hori da patrimonializazio prozesu bat, ere bai. Zer egin gaur egunekoarekin, Teresa? Gaur egungo bizia, nola zer egin behar dugu gerora ondare hori ez galtzeko? Nik pentsatzen dut ondarearen ez galtzeko moduiko berena dela berriz berziklatzea gaur bizi dugunean, ez? Ondarea, ez dakit, mintzokira ondareaz gaur hemen altxor bat bezala, egia da ondarea altxor bat bezala ikusi behar dela, lekuko bat bezala, baina memento batez guk hasteko galdera hori egin dugu gure buruari, gure lekukotasun horiek biltzean, eta memento batez galdera egiten duzu, zendako hori guztia bildu. Gauza ederra da, lekukoak dira, segurki, baina gaurko jendeak nola, ze oiarzuna du guk biltzen dugun horrek, gaurko gazteengan, gaurko jendeangan, nola altxor bat izaiteaz aparte, nolako bizia eman dezakigu guk biltzen dugun hori. Eta saiatzen gira, gure abiatu dugu gogoeta bat, gure ahozko bilketa hori paraleloki, eta bilketa, gogoeta hori eramaiten dugu gaurko artista batzuekin, eta heiekin aipatzen dugu, saiatzen gira, hurbiltzea, senditzea, aipatzea, nola haiek beren eguneroko sorkuntzan bizi duten ondare hori. Beraz, saiatzen gira egitea algebesko bidea. Gehienetan, transmisioa bizi dugu jasotzen den zerbait bezala. Baina, transmisioa zer da? Da, gaur egun, guk hartzen dugun erabaki bat, janai baita nik gaur importanta iduritzen zait, ohidura edo praktika baten atxikitzea, hori atxikiko dut. Baina beste bat 5 axola balima zaut, utziko dut bide bazterrean. Beraz, ororen buru transmisioa erabaki kontu bat da. Eta interesanta iduritu zaigu gure ahozko bilketa horren ondoan, ikustea ere, gaurko sortzaileak zer egiten duten ondare hortaz. Eta gogoeta bat abiatu dugu idei horren inguruan eta ikusteko ondare hori nola berkalifikatua edo berziklatua den gaurko egunean. Ez dakit zure erantzuten duten arras, zure galdera zen, ondarea gaur zer. Beraz, guk atseman dugun moldea galdera hori erantzuteko, da gaurko kulturatzale, sortzaleekin mintzatzea, gogoeta talde bat muntatzea, eta ere lan antropologiko bat egin dugu, antropologo batek, segitu ditu urte batez 5 sorkuntza artistiko, ikusteko hain txusen, sortzaile horiek nola negoziatzen zuten beren memoriarekilako harreman hori. Eta hortarik abiatuz gero gogoeta tailer batzu muntatu ditugu, eta pixkat gogoeta hortan gabiltza ere. Beraz, bada gure ahozko bilketa, eta bada transmisioari buruz lan bat egiteko eta gogoetatzeko, bada beste eramaiten dugun, beste gogoeta hildo hori. Oierzuk pixkat leheno gaia aipatu duzu, ez dakit zerbait ere gehiago erran nahi duzun? Bueno, gure ikerketen ezaugarri zen gaitxik eta oso eremu diferentian da. Eta beraz, gaur eguneko ondare hori titan lusakin pintatu da ben hori, guk ez dugu gordetzen eta borra hoitzen dugu zuzenian. Orduan, beste dibizio baten ibiltzen gara. Bueno, galdetu nahi nizuen ere instituzioen inguruan. Espero dute honek pixkat eztabaida ekartzen duen, hemen bazarete batzuk instituzioetan aritzen zaretena, bertze batzuk ez. Eta galdetu nahi nizuenea instituzioak beharrezkoak ote diren ondarea mantentzeko, eta zein alde on eta txar duen ondarea instituzionalizatzea. Baina, zuzeu, hasiko zera? Nik hori
aipatu baino lehenago, gauzatxo bat esango nuke. Daukagu gauza bada kultura, gure kultura, eta beste bada patrimonioa. Vale. Gaur daukagu gaurko hildoa da patrimonioa, baina ni bai pentsatzen dut kultura bizitzen degun bitartian aldatu egiten da. Orduan, patrimonioa zein da, nik egiten duen dantza, o orain egiten dutena, o nire semeak egingo duna. Orduan, ni patrimonioa hor utzi ingo nuke, ertxe batian, eta nik ingo nukena da gure kultura hori berbistu ez da ondo esan da, berreskuratu eta birziklatu berriro. Ez dakit nola esan, gaurkoratu. Eta orduan hor galtzen deguna geldituko da, eta hori ez da patrimonio izango, baina beste bat geldituko da eta patrimonio izango da. Bueno, zein behar dute erakundeak? Nik uste dut erakundeak hartzen dutela parte patrimonioa. Esaten denean, hau kulturako arlo hau patrimonio da. Bitartean, ni pentsatzen dut, herriko patrimonioa da. Eta herriak bizitzen du, eta herrian bizitzen den bitartean, egiazko patrimonioa da. Baina hori legeakin ez dauka zerikusirik. Eta hori ez da bizitzen museotan, hori ez da bizitzen artxiboetan. Orduan dira niretzako bi bide. Joaten dira batera, baina dira bi. Eta niri instituzioak inbar dute bere lana, baina kultura biziko da herrikoia dan bitartian. Eta bizirik dagoen bitartian. Patrimonio imateriala esaten dan bezala. Patrimonio imateriala askotan iten egiana da folklorizatu, hoi da patrimonio. Ez barkatu, ez da nik espektadorea ez, ni partaide denaiz. Eta partaide naizen bitartean hori da gure patrimonioa, baina ez legekoa, baizik eta herrikoia. Eta nik hori diferentzi hori egingo nuke eta nabarmenduko nuke, eta nik uste dut hori herrikoia ez dagoela instituzioetan. Eta askotan instituzioak parte hartzen duenean, galdu egiten du. Hor, konbentzioak, UNESCOren konbentzioak hain zuzen ere arrisku hori da ikusten duena. Hau da, patrimonializazio prozesuaren ondorioz ezoten fosilizatuko dozein herri ekimen, ez? Eta horren aitzinean, bitartekoak jarri behar direla hori gerta ez dadin. Izan ere, ondare materiagabea behintzat, zuk diozun bezala, dinamikoa da eta aldatuztoa gizartearekin. Eta berezik importantea dena da, ondarea zer den ez dezala erabaki Iruña, Gasteiz, Baionan edo Parisen dagoen funtzionario batek bere bulegotik, baizik, edo UNESCOk, hain zuzen ere, baizik eta lekuan lekuko eramaleek erabakitzen dute zer den beraientzat importantea eta zer ez den importantea. Eta hori bai, gerta daiteke une jakin batean, hain zuzen ere, jendea unitz hirietara jotzen duelakoz, gauza horietako batzuk galtzear egotea. Orduan, instituzio batek bitartekoak jarri behar ditu hain zuzen ere, hori gerta ez dadin, edo behintzat ez traumatikoa izan ez dadin. Nik bi adibide jarri nahi ditut zentzu honetan, eta da, azkeneko urteotan egiten ari garen lanen ondorioz, baiteko arrakastaren adibide niminoak diren bi gauza adirazi nahi ditut. Anue Bailara Iruñetik eta Ultzamarako bidean dagoen bailara bat da, bai? Anue Bailaran bertzein batetan egin bezala, kasu horretan ingenun transmisio prozesu bat dokumental batzuen bitartez, eta horietako batean agertzen zen Olagueko eskudantza. Olagueko eskudantza eganik etzen dantzatzen Olaguen. Dokumentalean umeei dantza hori eginaraztearen, errekreazio hori eginaraztearen ondorioz, berreskuratu egin da orain eskolan urtero aurrei irakasten diete Olagueko eskudantza eta berrire arro sentitzen dira hori berreskuratu izanaz. Gau, gerta daiteke, ez, niri galdu baldin bazen zerbaitegatik izanen zen, ez? Kasu honetan berreskuratu, baina haiek erabaki dute berreskuratzea, lekukotasunetan bereziki importanta omentzelakoz bertakoentzat. Eta bigarren adibidea, Zaraitzu Ibarra. Zaraitzu bagizue, Erronkari eta Aezko arteko Euskal Pirineotako hegoaldeko ibarra da. Hor, bertakoek erabakita, transmisio lanak horla egiten ditugulakoz, erabaki zuten dokumentalen ahotsa izan behartzula beraien armarrian agertzen den otsoa.
Zaraitzuko armarrian otxo bat agertzen da, bildotxa ahoan duela. Gogoan izanen duzue, gero asmatu zen abestia, jaurtako abestia ez, axuri beltza ona dut baina, axuria berriz hobea. Otxoa agertzen da armarrian, erabaki zuten otxoak kontatu behartzuela bertan agertzen den guztia. Eta gainera, otxoaren izena behartzuela izan Aiert. Zergatik? Erdi Aroan Aiert izena haunitz erabiltzen zelakotz hor Zaraitzun. Dokumentalen ondorioz, orain, Zaraitzun mutila haunitz deitzen dira Aiert sortu berriak direnak. Eta Zaraitzuko Batzar Nagusiak erabaki du urtero sari bat ematea, eta sari hori deitzen da Aiert Otxoa saria. Hor, berriki hori da sortu den zerbait, etzen lehenagotik zegoen zerbait ez, baina horrekin zer egin dute, bertako imaginarioa sendotu, errotu, eta, nik uste dut ona dela. Eta hor, instituzioek parte hartu dutenak dira, bertako Batzar Nagusia, ez? Bertzein hork ez, Askotan esaten dugu museotan dagona dauzkala urte asko. Urte asko igual dira, igual 50, askotan, pentsatzen dugula historia oso luzia da, tradizio betikoa da, eta gero dira 50 urtekoa. Gure amona dantzatzen zuten dantza bat, bai. Oierrek aipatzen zuna, entzierroa San Ferminetan ganberrada bat zen hasieran. Ganberrada bat. Harakinak ateatzen zirelakoz, zezenak eraman behar zituztenean korralioetatik zezen plazara, eta orduan Iruña zeharkatu behar zuten. Baina sartzen ziren, isuna jartzen zieten ateratzeagatik. Orain da, ez? Ondare materia gabearen agerpenik benetako eta zoragarriena txuriz baldin bazoaz. Edo trikitixa bera. Ez dut azalduko, mila bidara azaldu dalako. Tradizioan sumuna da eta lehen, ez. Azaldu nahi baguzu, igual hemen... Trikitixa italianuak ekarri zeben. Gaira 1880 inguruan trenbidea eraikitzera etorri ziren italianuak. Eta gaur egungo, niko guan dakat, gu radixo bat genkan lehen Eibarren, eta arrateko jaixetan ibiltzen ginen. Txosna bat ipintzen genduan, eta musikia guk eruaten genduan radixokuak. Arrateko jaixak dira tradizionalenen artean tradizionalenak. Eta ipintzen genduan musikia, eta hor zirikatzen ibiltzen ginen, elfari eta olakuak ipintzen. Eta batzuk etortzen jakuzen, zutan, zelan ipini zainki hori, eta zera, eta euskal tradiziñoko zer, eta trikitixak. Eta beretzen genduan, trikitixak, torri gara, gauza bat kontabitzut. Eta hola, hori da, betikotzat emoten dira zen gauzak, entzun, horri beruanak kendu inbiajako. Zu gaizka, Labrit Multimedia enpresa pribatu badan, ez eta harreman handia duzuen instituzioekin, baina zenbat aldiz ez, pentsatu duzu lanean, ondarearen kudeaketan eta erran. Instituzio bat banintz, hau eta hau egingo nuke. Horretan izan ere, ni gauza bat eta ziur nago, eta da, Euskaldunok, gaitasun berezia daukagula gure azken mendeotako historiagatik, gure egoera diglosikoagatik eta guzti horrengatik, hain zuzen ere, ondare materiagabean kudeaketan lehen mailako kudeatzaileak izateko. Baina gertatu zaigunagatik eta gure kultura eta hizkuntzaren egoeragatik. Eta iruditzen zait, eta horren adibide dira, zenbat agente eta zenbat administrazioko instituzio batetik, baina batez ere elkarteak, fundazioak, eta baita enpresa bat. Ez dago beste enpresarik Europan aritzen dena ondare materia beren arloan, eta ez da gutako bati bombia piztu zaiolako, nik uste da ondorio bat. Ondorio bat, ez dago beste inun. Eta zergatik Euskal Herrian. Bain zuzen ere, arlo horretan sensibilidade berezia daukagulako. Iruditzen zait bai, Euskal Herriko instituzio bat banintz, iruditzen zait, baita arlo ekonomikoan ere, ondare materiagabearen kudeaketan esportatzeko metodologiak izanen genituzkela. Eta horretan, ez bakarrik ikuspegi identitario eta kulturaletik baizik, eta ikuspegi ekonomikotik ere, zereginik izanen genukela baita mundu mailan ere. Zinez diot, Teresa, zuretzat beharrezkoa da ondarearen instituzionalizazioa, eta zuk instituzio batean lan egiten duzula, pentsatzen dut ikusiko dituzula bere alakoan ze utxune daudenez, Uste dut gauza gehienak eganak izan direla,
instituzio batean lan egiten dut, baina ez da arras instituzio bat. Egan ezake gu bide erdi girela instituzioak eta elkarteen artean. Eta estatu pribatua dugu, ez dugu estatu publiko bat, beraz gu gehiago gira tartekaritzan. Baina nik ez dut errepikatu nahi errana izan dena, baina instituzioak sartzen direlarik ondarearen kudeantzan, erran nahi du patrimonializazio prozesu hori martxan dela. Eta beraz, nunbait, gaizkak erran duena, fosilizazio bat ere badela. Eta nunbait ere kategoriak emaiten dituzula. Ganai baita, nunbait bada manu bat ere, eskual kultura hori da. Sarako etxeak babestuak ditugu, horiek zinez eskual kulturaren ezaugarriak dira. Horiek gutisago. Nunbait bada, nunbait gibelean bada mezua horra zer den zien ondarea. Eta horren parean beharrik badira elkarteak, ondare horren biziarazten segitzeko, eta ondare horrek bere bidea segidezan bereziki ostiotan errandutan bezala kulturan berziklatuz, ez? Oier, zuri bertze galdera bat egin nahi nizun, aipatu dugu, fosilizazioa ematen dela, ez? Batzutan, Bai, Kobasuluetan batez. Hori batez ere. Manel Delgado da Kataluniako edo Bartzelonako antropologo bat, eta berak hitz egiten du Katalunian bada festa bat San Juan sutan egiten dela, La Patum deitzen da, eta oso ezaguna da, sartzen isten dituzte kale batzuk, eta horre petardoak bota eta bota aritzen dira, eta UNESCO patrimoniotzat jo du, eta berak erraten du, horrek ekarri dula egunaren gainbera. Galdu egin dela ja, ezin dela kontrolatu, joaten den jendetza, eta ze gauzak ez, hori patrimonio izendatu, eta horren galera ekartzea. Eta ez dakit Kobazuleekin ere batzutan ez ote den hori gertatzen, edo duda hori sortu zait, zerbait aurkitu, ateak ireki, jendeak ikusi, baina azkenean horren galera ere etortzen da, ez? Orduan, zer egin? Bai, hori batez be antxinan gertatu izan da, mila bidar, zeo zer aurkitu, garrantzitsua izan, eta gero atzetik, etortzia jentia eta dana jota apurtu. Hori atxurran bertan gertatu izan. Zabaltzia hor daun edertasuna, eta atzetik etortzia, gaunberro ejerzituak, estalaktita guztiak apurtzen, zera formazio urdinak, eta Naparruan batez be gertatu izan da hori. Sakeuak. Orduan gaur egunean esango genduke ez dela ezer gertatzen. Zer, ez dut esaten txarrera, Araban bebai gertatu izan da, adibidez. Orduan gaur egunean, espeleologuak eta zeo zertopatzen dugunean ez dugu divulgatzen. Guk bihar bada permitiduko estazue ejerzito batekin konparatzia. Inorko ofendidu barik, gu ibiltzen gara, guk jerarkia bat mantentzen dugu gure lanetan. Eta zeo zertopatzen dugunean badakiu nori notifikau jakon hori, izan erakunde batekua edo bestekua. Eta orduan ez da divulgatzen, gu kazetarik itxengandik igez ibiltzen gara. Hain zuzen ben motibo horren gaitxik. Eta beraz ez da gertatzen gaur egunean. Divulgau orduko Kobazulua ate batekin isten da. Eta isten danean orduan divulgatzen da. Ja eskarmentauta gauzelako. Baina harremana erakundiekin eta gu lehen esan dozunan aritxik badakau. Eta ejerzituan adibidea barriro hartuta gu izango ginake esploratzaileak. Esploratzaileak izango ginake abizuak eta informiak emoten atzetik datorren ejerzitu handi horri. Eta bere papela ezinbestekua da. Gu behin gauzak topatzen dugu zenian, hanka itzen dugu. Eta ardura hori ezin dugu guk hartu. Gu beste Kobazulo bat esploratzera joango gara, eta bihar douz instituzioak atzetik etorriko dizarazenak hori kudeatzeko eta bar. Eta naiz eta batzutan eurekin hauskan ibiltzen garan, eta zer eztabaidak eta asarriak dakauzen, nik beti esaten dut, alkar ulertzera kondenatuak gauzela. Beraz, ez dakau beste aukerarik. Gaizka ez dakit defendatu nahi duzun, Nafar bezala?
Ez, entzun du, batez ere Nafarroa garaian gertatzen dela eta ziur askiala izanen da, lurralde handiena delakoz eta ziur askia aukera gehiago daudelako gerta daitezen bertzerik gabe, ez. Eta gainera ganberro xamarrak gara, bai, ez da problemarik. Zoragarri. Bueno, 8:00 gutxi diren, mendik gutxira egongo dira 10 minutu edo galdera batzuk egiteko, beraz hasi pentsatzen, ez galdu aukera, nahi duzuen galdera egiteko, eta bukatzeko zuei, pixkate mailingurua borobiltzeko, zeintzuk dira baditugun erronkak? Pixkat hitz egin dugu, baina ja, hola, bukatzeko eta borobiltzeko. Nik segiduan 10 segunduak, eta gure erronkia da, oin arteko moduan segidu, joan dan 150 urtean gure aurrekuak jarraitzu daben modura. Guk guztiz kontinuistak eta konserbatzailea gara, ez dakau hortan berrikuntzarik. Teresa, zuen kasuan. Gure kasuan, nik beti ber gauza errepikatzen dut, berdin, baina lehenago errandut gu gira erakunde bat kultura eta ondarea sailak kudeatzen ditugunak, eta niretzat erronka nagusiena da bi sail horien zubi baten eraikitzea bi mundu horien artean. Lehenago errandutan bezala, niretzat bat baitira, batek beste elikatzen du, eta gu haurek dugu egunero ondarea erranezake errandutan bezala ondarea gu haurek dugu ekartzen diogun begiradarekin, gu haurek dugu fabrikatzen erranezake, eta ondare horrekin dugu hazten gure kultura, eta alta errealitatean badugu ondare horri buruz beti distantzia bat. Nik atxemaiten dut, eta fosiloa bezala kontsideratzen baitugu, eta guk bereziki iparraldean berdin bada ere turismo azkar baten eragina, beraz ondare hori biziki turistifikatua ere izan baita, beraz badugu aloko alergia bat horri buruz. Beraz, nik atxemaiten dut gure kasuan erronka nagusienetarik bat litaikela kultura eta ondarearen arteko zubi horren eraikitzen saiatzea. Nik uste dut Euskal Herrian behintzat, erronkarik handiena ondariari dagokionez, daukagula gure imaginario kolektiboa indartu, sendotu eta etorkizunera proiektatuko duen transmisio eraginkorra egitea. Zergatik, gaur egun belaunalditik belaunaldirako transmisio zuzen hori galdu da, ez dago, ez da gertatzen. Gaur egun transmisio oro edo hezkuntza sistematik da, edo ekranen edo pantailen bitartez da. Berdin zait, smartphonea, ordenagailua, telebista, berdin zait, baina pantailak. Pantailetara eramaten espaldin badugu gure imaginario kolektiboa osatzen duten erreferenteen laginak, bertze batzuek eramanen dituzte bereak. Izan ere, pantailak irekita daude, munduari irekita daude. Eta erreferente horiek sortu eta transmititzeko gaitasuna handiena daukaten kulturek ekarriko dituzte bere erreferenteak. Eta hori ona da, baina haiek bakarrik sartzen baldin badituzte erreferenteak eta guk gureak ez, bestelakatu eginen gara. Gure zopa egiteari utziko diogu eta bertze baten zopa eginen dugu. Eta orduan ezin izanen diogu munduari gure ekarpena egin. Jadanik McDonald's bat gehiago izanen garelako. Beraz, otoi eraman ditzagun gure imaginario kolektiboaren erreferenteak pantailetara hurrengo belaunaldiek haien berri ukan dezaten. Haiekin batera, munduko bertze batzuetakoak ere izanen dituzte. Ta nahas horren ondorioa izanen dira hurrengo belaunaldiak. Baina egiten ez baldin badugu, indartsuagoak diren bertze batzuek eginen dute eta beteko dituzte pantailak. Eta bestelakatuko gara. Bueno, nik imaginario kolektiboa, gure imaginario kolektiboa gustatuko litzateke jakitea zein dan. Hori aparte, bai, ni ados nago, zuk esan dozunakin, eta museoak partaide bezala, ni pentsatzen dut hor egon behar gela. Eta, bueno, oain nik uste bideratzen nahi diala moduak hori egiteko, orain arte ez ditugunak egin eta orain egin behar ditugunak. Baina baita ere pentsatzen dut erakusketa horretan, erakusketa hori egiteko pantailatan zehaztu behar degula eta maila
bardinean jarri imaginario kolektibo horren dauden gauz guztiak. Gaur egun esate baterako artea dago, gure artea daukagu ordenadoretan, redan, leku guztietan. Herrikoia ez dagoan beste, naiz eta erakunde asko, gehienak pribatuak kaleratu. Orduan, nik parte hortan pentsatzen dut, kultura arlo guztietako maila bardinan erakutsi behar dugula zein garan. Eta hori egiteko lan asko da. Zakitzuen artean, galderari badagoen, aprobetxatu. Arrazaldeon, entzule berba patrimonio inmateriala da patrimonio muebleaz. Hemen erazondi badago. Patrimonio mueble toki daukizkero, gordelik, azkenin makina bat, guzterri bat, onakue. Mina patrimonio muebleaz, zetorkizuteko. Hemen ja, diru eta ekonomiarekin sartzen gara. Adibidez, Durangok, babestute deko, beren basilika eta beren ermita guztiak. Durangok, 20. mendeko lantegi bat berabe ez da itxi etorkizunerako. Eta Durango muduen, danok ezagutzen dugu, Bilbon egin trizkantza oso honak. Gero, legiek aipatu zuen, eta legiek oso ondo egin dauzela. Legie erreza da ondo egitea. Ni adibidez, didakitela, Eusko Jaurlaritzak esteko patrimonio inmaterial bat berabez babestute. Eta dantza, bilo edo, sasi dantzatik aparte. Eta udaritzetan, eta erakundiek, hobe dela esko esartzia. Bai, baina hor dozen talde guztiak laguntza behar dute. Eta hemen errezau da, herriko futbol talde txeki batek, kristolango, bedar artifizialaz, o naturalaz, futbol zelei bat aukikia, edo bi abaino gisa, baina abainoko dantzatalde bizek, ia desagertzera goiez. Orduen, apuret, eskabiz fikzio bateaz, eskabiz fikzio bateaz eta gaur egun oso modan zeganera, nigandik azitxak ere alkartean, askorentzat 20 bide badala, patrimonioa. Ze azkenien, gauzaba babestu bidanien, eta konstruktora bateaz aurkitzaen nien, gerten izan hori, date bat jodido. Zetorkizundeko benetan patrimonio horrek. Gaur eguneko erakundekin eta gaur eguneko merkatuaz. Nik ez dakit dena ulertu ote dudan, ez da oso ongi aitzen, horregatik. Baina erranduzunarekin ados nago. Zer bai eta zerrez, Euskal Autonomia Erkidegoak ez du ondare materiagabearen ondasun bakar bat ere babestu orain arte. Hori egia da. Bakarrenetarikoa da estatu mailan, estatu Espainiar mailan bakarrenetarikoa da horrela. Erranduzu, ondarea ez ote den ogide bat bertzerik ez? Hori erranduzu? Bueno, nire kasuan bai. Zurean bai, bueno, begira. Ematen ez duena? Ja. Bueno, nik uste dut ondare arlo desberdinen artean, aipamen desberdinakin dituzu, ondare materiagabea, ondare industriala, ondare industrialaren kasuan, nik uste dut momentu honetan egoten direla eztabaidarik handienak, ezta? Eta hor, lekuan lekuko botereek erabakitzen dute azken finean. Teorian, herritarren ordezkaritza daukaten pertsona horiek erabakitzen dute, ondare industrial batek iraun behar duen etorkizunerako adierazteko zer den hor egin zena, ala ez. Izan ere, solairua, zoluak askoz ere gehiago balio duelakoan, ezta? Nik, horra adibide bakarra daukadana da, gertukoa Iruñeko kartzelarekin gertatu zena. Iruñeko kartzela bota zuten osoki, baten batek eskatu zuen gelditza zerbait, hori oso subjektiboa da. Nik gari neukan, kasu horretan, ziega pare bat edo hiru gelditu izan balira,
ziurraski gaur egun izugarrizko erakarpen turistikoko zerbait izan deliratekela, eta jarri, bat, intsumisoen ziega, preso arruntaren ziega eta preso politikoaren ziega, eta jendeak ordainduko lukela hor pare bat egun pasatzeagatik, jakiteagatik bertzerik gabe zer den, baina ziurraski solairu guzti horrek askoz ere gehiago balio du eta ezin zen kartzela osoa hor bere horretan gelditu, eta behar bada ondare industrial zenbaitekin antzeko zerbait gertatzen da, ez? Baina, bueno, kasu horri dagokion ez. Ez dakit bertzeek erantzun nahi duzuen galdera, zerbait ere gehitzeko baduzuen. Nik esango nuke lehen esan duguna pixka bat ez dugula aztertu ze jaso behar deun, eta gure gizaldikoa galdu deu. Bai industrigintza, bai itxasoko arloan, eta zuk esan duzu kultura imateriala. Bueno, guk museoan jasota ditugu artesanautza asko, dauzkagu makina asko, dauzkagu ehunleko erraminta osoak, baina gero nola egiten da lan hori galdu deu. Ez da bakarrik ez dugula babestu, ezke galdu dugu. Orduan, berreskuratzea nola izan gehan, ja hori ja nik behintzet hortaz oso pesimista naiz, eta pentsatzen dut ez dugula jasoko. Industriagintzan galdu dugu, orain gaude beste bizimodu batian. Hiritarra eta, bueno, nik uste dut mundura begira, baino ez gugana begira. Eta hori gaur egun restauratzen edo patrimonializatzen diren gauzak dira beste helburu bat emateko, bai erakusketa bat bezala edo saioak egiteko. Baina igual, bildur gehiago ematen dit, orain, gure urte horietan, gure dantza talde gehienak 50 urte betetzen nahi dira. 50 urte horiek betetzen dituztenean, hor egon diran buruak, hor egon diran ikertzaleak desagertuko dira. Egin aldegu gure seme alaben pausoa hori eroateko eta mantenitzeko, pentsatzen dut ezetz. Orduan, administrazioa zer egiten duen horretaz, ni ez naiz administrazioa, baina askotan esaten dut ez duela oso ondo lan egiten alde horretatik. Bertze galderarik? Anantze. Bueno, bizpairu Amaia Mujike galdetu nintzen, bueno, akaso ez dakit ze puntu arte ondariaz zer ikusi zedeuken, eta nila nago Bilbon, baina Bilbon nengule bintxantzegate azken urtitan museoan enfoki edo asko arduretu zariela emakumie, gogoratzen az, Eulalia Baituaren zoragarri ikusinean erakusketa bat, uste dut bertako emakumien bereziki, ez da, indar bat egin dozuela erakusten emakumien jaskeri edala, lanbide edala, ia hori erabakiz edo hori borondatez zelan egin dozuen, nahi nuke jakin. Gero, ez dakit ondo ulertu neban, baina adesek oier, okerrezpanago badaukezu ezuek blog modoko bat, nun azalpenak emoten dozu esan, egiten dozu esan kontuena, pentsatu jaten askotan naiz eta hor egon ondare hori, arkeologikoki pintura eta izen lehikela pasau aurretik, ez ikusi, ez ezautu, hau da, zuek pentsatu jaten ulertzia ikesin dozuela bebai, hor aurkitu dozuena, ikasketa prozesu bat, hau da, jabetu edo ez dakit arkeologokin lanien edo zelan izendan hori, konturetzeko zerto pau bizan, da lehen ezauzun igual metodologia bat hor garatu dozuela. Eta gero, pantailena orain esan dugu, baizkak, pantailaratzearena, eta ikusten ari naiz, ondarearen gaiarekin ere baleginak egiten ari dela, adibidez, APP-ak, telefono mugikorrentzako aplikazioak sortzeko, uste dut 3 dimentsioetako ekain eta kobazulo emez, kobazuloak bizitatzeko internet bitartez, internet programa, hau da, esan dezagun teknologia berri ezek gustatzen hitza, ez? Zeia, aspaldi daude hemen, baina teknologia horretan ze bultzada, ze garapen, ze desarrollo, ze klabe diren, edo izen aldiren. Denontzat, abur bat. Ordenian egitea honena igual, ez? Bueno, emakumeak, Euskal Museoa eta emakumeak. Bueno, patrimonion gehienak emakumea gara.
Eta orduan, bueno, ikusten zaigu pixka bat belarria alde horretatik, ez? Gero museoak dauka altxor bat oso berezia eta da Eulalia Baituaren argazkiak. Izan zen 19. amaierako emakume bat, burgesiako emakumea, baino familiaz gain, atera zituen hainbat argazki, Begoñan, orduan Begoña Anteiglesia zen, esan Elisaurrea zen, esan iria, eta orduan atera zituen argazki asko herritarrak Begoñan. Zergatik, justo tokatu zen Begoñako Ama Birjinaren koronazioa, eta horrekin lotuta zeuten erromerik eta peregrinazio asko. Orduan, horreri esker, esatizuet bezala, ateratzen ditu herrikoi argazki asko, baino bereziki emakumeak. Orduan, altxor horrekin guk asko landu dugu gai hori, ez bakarrik bere lana bezala, argazki lana bezala, baizik eta Begoña Elizautea bezala, baita ere erropa aldetik, eta baita ere sendia itxekoen arlo horretatik. Orduan, horrek eman gaitu, egia esan, aukera asko lantzeko gauz ezberdinak. Gaur egune bai daukagu erakusketa bat, dela estereoskopia 16-16, eta baita ere emakumeekin lotuta dago, zatikan aukeratu ditugu 16 argazki, jarri ditugu estereoskopian, berak egiten zituen plaka kristaleskoak, estereoskopikak, eta gaur egun teknologia berriarekin ikusi dezakegu gafa horiek gorri horlegia jartzen diranakin ikusi dezakegu tridimensio ematen dunat estereoskopiak, eta 16 argazki horiek 16 emakume euskal literaturakoak berak bere ikuspena aztertu dute imagen horren aldetik. Orduan, izan da, oraingoan artea sartu dugu, baina berriro emakumeak sartu ditugu. Naiz eta 16 imagenak ez emakumeak izan bakarrik daude gai guztietakoak. Bai, lehen aitzatu dozun hori ala da. Azken urtietan, azken 3 urtietan agertu diran arte rupestre guztien kasuan, bai, guk ikusitzagenkan batzuk. Eta horretarako hori hobeto azaltzeko, zer gertatu da hobeto azaltzeko aurkikuntzen sekuentzia kontatuko dut, oso adierazgarria da. Funtzian, gertatu dana da, lehen arkeologuak bazekixela zer bilaubia zan, baina ez ziralako bazulo barruetara sartzen. Ez ezekelako kapazidade teknikorik barraren nok sartzeko. Eta gu, sartzen ginen barrura, ibiltzen ginen, baina ez genkizan zer bilaubia genduen. Orduan, bakotxa ibiltzen zen, itxu alde batetik eta gorra bestetik moduan, ezin konponduta. Orduan, ze paseu da, oindala 5 bat urte, amengo Euskal Herriko arkeologo gazte batzuk hasi dira espezializatzen pixkat arte rupestrian. Eta tartian hori, Diego Garate eta Jose Barriosen garaizarren ekipua. Orduan, eurak hasi ziren pixkat bilatzen, lehenengo aurkikuntza, gure eskualdeko lehenengo aurkikuntza garrantzitsua Lumentzako kobakoa izan zen, Lekitxon bertan. Eta gero, sekuentzia horretan hasitza gure taldera mugatuta. Guk joan ginen rebizio sistematikoak eitzen dauz, antxinatik ezagutzen dauzen kobazuluena, hori, topografia bat eitzera, eta ez dakizar lagun bi joan ziren. Eta hortan zebizela, alako baten, euretako batek ikusi zeban mantxa gorri handi bat paretian, eta hara, bitxu, horreke hauntzitsuria dakata. Eta bestiak, ez tontokeririk izan, eta venga, segi lanakin, ezta? Bada espada argazki bat etaragotzat. Argazki xetara zetzen, eta beste garrantzik, emon barik, alka. Eta gure arkeologo lagunari, bialduin zetzen email bat brometan. Tana, behitxu ze topau da benamenta. Ikustiakin batera, arkeologoa konturatu izan baizala pintura rupestroat, gure lagun bisa geratu ziren, hau azabalik. Bueno, hori izan zen Morgotako, Kortezubi txantimamino onduan daun, Morgotako aurkikuntza labur bilduta. Gero, ikusi zen olakuak
honek diputazio aldetik ikusi izan, detektabin izan premia hori. Bazeuala, espeleologuei erakutzi inbiajakela zer bileu biazan. Eta orduan, lehengo jardunaldi bat egin genduan, Euskal Herriko espeleologuen elkartiak eta Bizkaiko diputazio, gainera celebria da, Bizkaixan organizau zen, baina Euskal Herri oso begira. Instituzioak hausten, guri espeleologuei lurraldeak haustia, gustatze jaku. Bueno, eta kontua da, hori behin erakusten zanean, ikusi genduan, hau bilau behar dozue, eta aurkitzen hasi ginen. Naparruan, ez dakin nun badakin nun Bizkaixan, eta gure eskualdian bebai jakina. Eta bigarrengo aurkikuntza hundixe izan zen atxurra. Eta kontua da, atxurran, gu ibilitza ginala 6 urte lehenago, topografia bat eitzen bebai, aktualizatzen. Eta gutako batek, gaztetxuena eta esperientzia gitxien zekana, topografian bat joan behar kartulina batekin, nolan. Eta normalian gitxien dakixan, nari emote jako, eutzit kartulinia eta. Eta kartulinia ikusten zeuala, holan behira, zaldi bat ikusi zeban, eta betxu, ze zaldi politxa hortxe. Eta isa, laserrakin zeuana kokote bat emote zetzen, eta segi aurrera eta ez tontokerik esan zetzen. Eta gure laguna aurreruzi joiala esan zeban. Jode, JMN horrek oso ondo marrazten zituen zaldixeak. Segura eski ikusi indozu, JMN ipintzen daben zaldi bat periodikuetan hainbeste bida. Hori izan. Eta gero, 5 urte geruago, gure taldeko bat eurei arkeologoi laguntzen zeuela Kobasulo horretan bertan, erakutzi inzetzan barrurako galeriako bidiak, ze arkeologoak ez zitsuan ezagutzen, eta gure taldeko horrek ikusi zeban pintura multzo bat, atzetik arkeologoa etorri izan, eta jode, hauze da, 70 figura, eta euretako bat hori izan. Zaldi hori, benetakua zan. Ze pasatzen zan? Kobasulo hori dana pintadaz beteta dagoela, pintada modernuak, titan luzekuak. Eta orduan, gu lehen hainbeste bidar, segura eski, konfundidu indouz pintada zarrak, pintada barritxekin. Orduan, bai gertatu izan da hori, eta hori da, azkenengo 3 urtietako pintura aurkikuntza eten bako horren motibua. Teknologia berriena, bihitz lehen eipatu dut, bai, ezin bertzeko abintzat ondare materiala beren arloan, baina materialean okerrezpaldin manago ere bai, erabili egiten da gero eta gehiago, hain zuzen ere belaunaldi berriek, baina jendeak orokorrean bere gana ditzan, APP-ak, online jartzea lekukotasunak, eta azken finean pantailetara eramatea. Batez ere, pantailetara eramatearen beharrez. Ezin bertzekoa, gaur egun bertzenaz transmisiorik ez dago. Bueno, nahiko gogoeta egin dugu gaurko, beraz mila esker, Amaia, Gaizka, Teresa eta Oier, onatu hurbiltzeagatik eta kontu kontari aritzeagatik gurekin, eta zuei ere, eskerrik asko onatu hurbiltzeagatik eta bihar gogoeta gehiago.